Bertsio bat da, landu duguna Xabier Mendigurenekin, eta guk hautatu duguna da hartzeko Hamlet, gero da Hamlet da, baina badira 100.000 teoria Hamleten inguruan. Badira liburuak bakrik Hamleten teoriei buruz. Eta esaten da, beraz, Hamlet berez dela lehen protestanta, elkartzen durako bere baitan, filosofia berri bat, munduarekiko, justiziarekiko, jainkoekiko, jaunekiko, poderearekiko, eta bar, eta hor zen gara jortan lehen birgunea. Beste batzuk diote judua dela, beste batzuk diote emakumea dela, edo homosexuala, Shakespeare bera, etzela inglesa, baizik eta espainola, poliglota joan zela Inglaterrara, eta kreditora hainbat eta hainbat hitz hiztegian, ingles hiztegian, eta guk egin dugun bertsioan, egin dugu teoria berri bat, ez dena bat ere dokumentatua, guk asmatutakoa, eta teoria da esatea Hamlet gaur egungo euskaldun gazte bat da. Ordan ez da bakarrik euskal Hamlet bertsio bat, da ere gure bertsio bat beti egiten dena, bakoitzak bere ganatzen du. Hamlet, doktorako hainbeste ikusia eta famatu ere antzerki bat da. Bakarrik ongi idatzi delako, baina emaiten duelako posibilitatea bakoitzak bere ganatzea. Zen Shakespeareak idatzi duelarik Hamlet hori, Danimarkan pasatzen da, Shakespeareak normalean ez du ikusi ere Danimarka, eta ekin zegoen, pasatzen zen erdiaroan lehenago, bera baino lehenago, 3 edo 4 mende lehenago, eta ekin nola, ez da ere nola bestitzen ziren, ze jantzi zuten, nola jaten zuten, eta berak asmatu du Danimarka bat. Eta Danimarka aipatzen duenean, noski aipatzen du garai horretarako Inglaterra, bere herria, metafora bada Danimarka hori, eta garai hortan Inglaterra zegoen krisi garai batean, krisi politiko, ekonomiko eta artistiko batean. Antzerki hortan agertuko diren pertsonaiak jendeak ezagutu behar ditu. Bai, hau da nire lehengusua, hau da ostatuan ikusi dudan bezeroa, edo nire amatxia hor dira. Hemen dira, antzerki hortan dira, eta ezagutzen dut nik Hamlet. Nire familiakoa da. Komplikatu erantzutea, artistak ez gara modestoak, ezaguna da hori. Eta ona, esan ezake, ona jende asko hurbildu delako, jende gazte asko. Eta uste dut ahoz ahokoak baduela bere eragina, beti, antzerkian, horrekin funtzionatzen da.